Altzon gaude, topaketa batzuk egiten ari gara, Lanartea Euskararen langile elkarteak deituta, UEMaren laguntzarekin, pixka bat gure elkartea osatzen dugun artistok, euskaraz eta euskaratik sortzen eta interpretatzen dugun profesionalok, oso argi daukagulako kultur sistema bateko kide garela, horko parte bat garela, beste eragile asko daudela, eta horietako geroz eta importanteagoa dala kultur teknikariena, artiston harreman zuzena administrazioarekin gehienetan gaurkoz beraiekin egiten dugulako, ez? Eta orduan, nahi gendun beraiek entzun. Errezeloa geneukan, eta uste dut goizeko lehen partean entzundakoekin asmatu degula, beraiek ere badituztela beraien ezinak eta beraien ekinak, eta orduan ariketa interesantea da guretzat oso eta importantea elkarrekin gure indarguneak eta ahulguneak, gure sistematxo eta gure hartu emaneko indarguneak eta ahulguneak detektatu eta aurrera begirako gure kultur sistema osasunez gero eta gehiago indartzeko, jardun bide batzuk adosteko eta eraikitzeko elkarrekin, bakoitza gauden tokitik, bizigarriago eta eramangarri egiteko gure jarduna, bai beraiena, bai gurea, eta baita ere bide batez azkenen hartzailei ere gauza ederragoak eskaini izateko. Eta oraingoaz barrura laizter berriro, eta segituko deu, eta hau hasiera besterik ez da, eta nahiko genuke, marko bat bizigarria eskaini danoi, bi aldetako eragilei.